Eta bueno, berriz be, eguerdion, kirikoketaren soinuarekin, hasiera ematen dugu Usarte sagardotegi honetan, Bizkaiko aurtengo sagardo egunera, txotxera. Eskerrik asko denori gure gonbidapena onartzagaitik. Bizkaiko sagardogintzat egun berezia dau. Bertako sagarrekin egindako produktua aurkezteko eguna delako. Baita, sagardoa berria dastatzeko eta usaintzeko aukera izango dugulako. Kupelean, bertan, sagardoa edatea plazer bat dela sentituko dugu. Baina lehenengo, bertaratu zaigun gonbidatuen hitzak entzungo doguz. Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean, ingurune naturala eta nekazaritza sustatzeko foru diputatua den Arantza Atutxa daukagu bertan, eta berari emango gotzetitza. Alde batetik, eskerrak emon Bizkaiko sagardo elkarteari, egunero egiten duzuen lanagaitik. Txampi, Ainoa, badira beste kide batzuk ere bai, eta zuen lanari esker urtero daukagu hemen txotxa egiteko aukerea. Eta nik aipatu, sagarra, sagaztia eta horren garrantzia, ez da? Horretatik datorrelako daukagun produktu kalitate on hori. Seguru gero probatzeko aukera ikiko dugula eta benetan gustokoa izango dugula. Eta nire aldetik besterik ez, mila esker baita ere udalari eta Izaro zeuri ere bertan izateagaitik, ez dakit egur soinu honek inspiratu ote zaituen, beste musikan aipu bat egiteko edo zer, baina eskerrik askotan hori ere, hemen izateagaitik, eta ekin daiotzegun, ekitaldiari. Ondoren, Nora Beltran de Otalora daukagu, Eusko Jaurlaritzako elikagaien kalitate eta sustapenerako zuzendaria da. Berari emango dotzetitza. Aurrera, Nora. Egun on danoi, Sandrak aipatu bezala, Nora Beltran de Otalora naiz, Eusko Jaurlaritzako elikagaien kalitate eta sustapeneko zuzendari berria. Duela 10 egun hasi nintzen kargu honetan, beraz hau lehenengo ekitaldia da niretzat Bizkaian, eta eskerrik asko gonbidapenagatik eta plazer bat da niretzat gaur zuekin hemen egotea. Lehenik eta behin zoriondu nahi dizuet gaur zuen kupelak sagardo berriarekin irekitzen dutu zuen guztioi. Badakigu aurtengo usta ez dela bat ere erreza izan, sagardo gutxi dagoela, baina lortutako emaitza badakigu paregabea izan dela. Gero uste dut aukera izango dugula aurtengo sagardoa probatzeko eta ikusiko dugu kalitate handikoa dela. Beraz, asko gozatuko dugu. Duela aste batzuk Donostian aipatu genuen bezala, aurten Euskal Sagardoa jatorri deiturak aurrera egingo du mugaz gaindiko edapenean. Lehenengo eskaera 2017 urtean egin zen, baina egiara prozesuak gorabehera handiak izan ditula Europa mailan, baina oraintxe lasai egon behar gera, egoera bideratuta dago eta badakigu aurten Europako aldizkari ofizialean argitaratuko dela. Beraz, ibilbide luzea izan bada ere, lan gogorrak eta lan handiak bere fruituak emango ditu. Deitura honetara, Bizkaiko, Gipuzkoako, Arabako ekoizlez gain, iparraldekoak ere gehituko dira, eta etorkizunean ideia eta asmoa dago Nafarroa ere sartzea. Beraz, herri proiektu bat lortuko dugu. Eta, egia esan deitura honek bez handia emango dio gure sagardoaren ekoizpenari baita merkataritzari ere. Sagardoa gure merkatuetan egoteaz gain, ateak irekiko ditu estatuko beste leku batzutara eta beste herrialde batzuetara ere. Duela gutxi esperientzia izan genuen Japonian eta benetan oso interesgarria izan zen haiek sagardoaren aurrean izandako jarrera eta erakutsitako interesa eta hori sustatzen eta edatzen jarraitu behar dugu.
eta argi dago kalitate handiko produktu baten aurrean, edario baten aurrean gaudela, eta bueno, nik animatu nahiko nuke jendea, sagardoa urte osoan zehar kontsumitzen, eta ez bakarrikan denboraldi honetan, 3 hilabeko honetan. Eta hori azkenean sagardogileak, sagardotegiak esfortzu handia egiten ari dira beste urtean zehar beste ekintza batzuk antolatzen, ala nola bisita gidatuak, dastatze gidatuak, eta nik uste dut hori aukera oso ona dela sagardoaren historia eta kultura ondo ezagutzeko eta hurbilagotik bizipen horiek bizitzeko. Bueno, besterik ez dut esango, txapa honen ostean, aurtengo ustaz disfrutatzea baino ez zaigu falta. Ziur nago denboraldi oso polita eta ona izango dugula, eta eskerrik asko guztioi eta sorte hon. Eta aurrera jarraitzen dugu ekitaldi honekin. Ondoren, Jose Antonio Zamaio badakogu, Sagardogile Elkarteko presidentea. Berak, hitz egingo dozku aurtengo txotxa, gusta, zelan joan da, eta txotxari buruz hitz egingo dugu, ezta? Venga, aurrera. Niri toketan joate, esatie gitxi gora bera, apuro memoria handize ez, urteko usta zelako izendan, beti lotute dau zelako eguraldizen jeuen. Orduen gogoratu enbigara, urte beteko eguraldizen gitxi gora bera. Eta urten ez du esango lehorteak edo ziketiek afekte da duzko asko. Guztiz kontrako izen da. Eurizen jo asko, eta normalien gitzien behar dugu nien. Hori esanen bida. Negue igezkoa neko epela izen zan. Ez da ona, frutagintzarako. Normalien horrek neguko hotzak mesedegarri izen da. Alanda guzti, udabarrizen lorati onna egon zan. Inozko aspaldiko honenetarikoa. Behaz zer gertatu zen, loraldi erdizen, euri asko izeuela. Eta horrek polinizazioa mugatu zuen asko. Goizetiko baridadiek oso ondo bilakatu ziren frutu onagaz, da karga handizegaz gelditu ziren goizetikoak. Berandukoak ize ezer, dana galdu zer, ora guztize. Polinizazioa gure herriek eta eurizegaz eta zera dana zapostu zen. Hori azteko. Uda neko ona izeuen, frutua hasi zen eta ekilibrio polite lortu zuen. Gero, batzeko orduan euri asko izen, eta arbolak eure ez da danako goratzuko zuen, bedetze guke baserriz inguruen gabizenak oin arteztu ikusi mota batzuk birriken edo irubider lori emondere eurten. Orduen, honek duzek bizitzan bat eroriken gertatzen dira, eurten gertatu da. Frutarbola bat, sagarrondo batek irubider loratzea adibidez, edo lau bider. Zen da oso atipikoa eguraldize. Alanda guzti, esan aldut, prozesatu den sagarra egoera honien eta ekilibrio honien indiana. Kopuru aldetik, gitzi. Baina, nipetza dut emaitza nahiko ona dela, eta hori ontze sartzen gunien demostratuko dugu, edo pentsetan dut ez dugle falleko eurtengo sagardoagaz. Nahiko horekatua, eta, ez da kargatu ebez, eta nipetza dut sagardo polite degule. Hori eguratizen arabera, da gero, azken beti egiten dugu komentarizioa. Zera, sagastizek, gure sagastizek, sagardoen bilakarean determinantit diez. Zelan, ze manejo, ze bilakaera euko dene sagastizek, alako bilakaera euko dene euko sagardoa etorkizunien. Orduen, oso importantia da lehenengo fase hori. Ondo zaindu, ekilibrioak mantendu, eta mimatu neurri baten gure sagastizek. Hori izango da, seguru handizena sagardo naiteko. Eskerrik asko barriro.
Bueno, jarraitzen dugu ekitaldiagaz, ez da zer faltaia sagardoa, aurtengo sagardoa dastatzeko, baina sagardoa dastatu baino lehen ari nago eta aurkezpen egin baino lehen nago, zer egin behar dugu? Enbasadorea izendatu. Este año contamos con una mujer embajadora, una mujer que, sin imaginarlo, un buen día la música la atrapó. Desde aquel día que cogió una guitarra y empezó a tocarla, no se ha podido despegar de este mundo. Cosecha éxitos no solo en Euskadi, sino también fuera de nuestras fronteras. Y todo lo que le queda. Es un honor, sagardogintzat ohore bat da, aurtengo enbasadorea, izaro izatea, txalo bero bat izarentzako, hor dago. El presidente de los sidreros, Tamayoa, va a hacer entrega a Izaro de Lagun, Sagardo Laguna, ¿está? A ver, hemen dago? Hementxe bertan? Hor deko zue. Hau da urtengo Bizkaiko sagardoa. Txotx! Bueno, gaurko eguna, berezia da zuretzat? Bai, berezixe polite, bai. Sagardote izetera, askotan etorri zara? Bai, etorri zenaz, gainera usu artera etorri zenaz, igual gehixena, etorri nazena. Orduen gaur bereziki, ilusinio berezixe menegoti, haurekin danekin. Gertuko ezara, Durangaldekoa zara, Maiabikoa zara, zer suposatzen dago gaur hemen egotea? Ostra, nik uste sekul ez tozula imaginatzen egunen baten zu izango zarela, ez da olako zehozer zabalduko da bena, eta alizetie, jente guztixe pixkate etxe barru ezagutu, ez da, zen normalien zatoz, eta ez tozu hori ezagutzen, baina gaur bertako danak ezagutu, eta niretzako bada ore bat sentitzie pixka familia baten hartu nautela, ez? Bai. Eta urtengo proiektu begira, zer doie? Oso ondo doie, urti oso potentia izan zan da, oso politia maitu zan, eta oin 0 de enero gira bukatzen gabiz, eta bukatuko dugu maiatzaren 31an beken, izango da gure azkenengo parada Euskal Herri Sentaia gero denboraldi luze baten deskantzu hartuko dugu holtzetatik, eta emozio askokin, ez da, oso maitatu sentitzen az, eta ja ikusten bukatzen da bilela eta bukatuko dela, nik uste maiatzeko data hori niretzako oso berezizia izango dela. Usta, politxe bai zuretzat? Usta oso politxe bai niretzat, bai. Ja inbetituz, ez da? Ja, dastrotako dugu, zela. Venga.